urte askoan izan dela Gipuzkoako Foru Aldundian nola aurkeztu zaitu Juan Ramon, Gipuzkoako Foru Aldundiaren abeltzaintza zerbitzuko arduradun izana oraintsu arte. Oraindik ere ofizialki erretiro hartu gabe oporrak ez ja erretiro. Ah, ja erretiro hartu. Orain dela 20 egun. Ah, 20 egun. Bueno. Bai, justu. Oraindik ohitu gabe. Bai, ohitu gabe. Hori bai. Ez daukazu jubilatu itxurarik. Bueno. Eutxi horri. Bueno, lehen da biziko galdera, izarok egin berri du. Eta nik zuei helarazi nahi dizuet. Kaletarron ikuspegitik ulertzen alditugu baserria eta landa ustiapen profesionala? Nahi duenak heldu. Juan Ramon, esate baterako. Ez. Ez ditugu ulertzen. Ez. Nik usten dut hipokresia handia dagoela goizean, zer hitzein da konsumitzaileak ez da gize portzentajea ba onartzen dutela bertako produktua dala, ez dala, eta netzako hipokresia. Garrantzia handia ematen zaiola, ez da egia hori? Postureo. Ze nik usten dut bultzatu beharra daukagula, lehenengo sektorea, eta, bueno, iruditzen zait, hori, eta hemen esan da, uste Xabier Alberroka aipatu du, beraien nekazaritza mundua nik hitz egiten dut gehiago, ba, abeltzantza mundua gehiago zautzen delako, ez da? Baina ikusita zentsuak nola jetxi dien, ba, zuk esan dut zuena urte askotan ibili naiz, nik azkeneko 40 urte hauetan inden lan, eta konturatzen naiz, ba, bueno, abeltzantza munduan, ba, erena, baino gutxiago gelditzen dela orain dela 40 urtekin konparatzen balin badugu. Eta hori zergatik da? Ba, ez da lako etekinarik. Eta lehen baita ere prezioak eta azaldu die, Eberoski Ubesko hemen izan die, eta Estebanek esan doba, ez dutu egiten dela gehiegi. Eta nik uste problema, orokorrean problema dela, ba, gizarteak kaletarrak gehien bat, esango dezen, lehenengo sektoreak ez dute olako arazorik, pentsatzen dute mundu hontan beti ukiko degula, osasuntxu, nahiko elikagai edozein momentutan. Eta hori ez da egia. Hori ez da egia. Osa, ekoizle asko ze gutxiago baldin badaude, eta jendea, nelek esaten baldin badu, juten baldin badie, eta oilarrak kalte egiten baldin badute, eta gero zer. Osa, hemen ez baldin badu jendea ekoizten, edozein motako produzioa. Eh? Alegia, gure buru jabetza, gero eta... Gero eta kolokago dago. Kolokan dago. Zaten zu, nik zentsuak, anadu zentsuak. Hoen dela, 40 urte, gizarteak Gipuzkoan geunden 7.000-7.000 biztanle eskaz gaurko unen, zer txobait gehiago. Baina zentsuak ikusten ditut, eta 140 gutxiago dago. Orduan, hor arazo bat daukagu. Eta ez balin baditugu neurria jartzen, ez balin badugu lortzen bertan daudenat etekin bat ateratzea, hemendik urte batzutara jai daukagu. Eta oraindikan, eta pentsatzen duzuek denok nekin egon gozatela ados, oraindikan ez daude makinarik hamburgesak lortzen dutena. Hor bai, bazeon proiektu bat, oain da lorte batzuk, ba, hamburgesas, con células madre eta ya la solución para el año 2020 será totalmente rentable. 2020 bertan daukegu, Bilabete barruan 2020 gaude eta bai eta gainez hori bai células madre, baino gero sabore emateko ez dakit nork esaten zuen satxitxak eta bai usten dute Urkaikoko arduranak esan dola bai lortu dutela aragiaren zaporea hamburgesa. Ba, olako hamburgesari nahasten diote remolatxa dela kolore emateko, azafrana ez dakit ze gustu emateko, arrautzaren eta azafrana remolatxak. Arrautza horiek norkeko ez du behar du. Makinak? Ez. Iban, ez zaituztegu ulertzen eta ez dizuegu daukazuen bali horik ematen. Zu ere ados zatoz horretan. Bai, ez egiagian erabat ados, baino zenbait aspektutan bai, ez? Uste lehenengo sektoria gaur egun, bueno, bai bertan bizi gehan ontzat, eta bai kaleko jendiak ba, lehenengo sektore urbildu nahi duen ontzat, lehenengo sektorea erakargarria ez dela. Jende gaztian zat erakargarria ez da, ba, bueno, eskatzen duen esfortzo gatik, ez lan orduk,
astelenetik igandea. Orduan edo maite dezu asko egiten dezuna, edo erakargarritasun puntxoek ez dio bilatzen, az? Aldi beren, ikusten dut, ba, bueno, altxor badala, az? Euskal Herrian bertan, eta kaunen, ba, lehen sektorei altxor badala, eta altxor bezala, ba, zaindu inbar degula, ez? Zaindu, eta, bueno, beren eskaerak entzun, eta eskaera horiei, ba, pixkat aurre egin, az? Altxorra esaten duten momentu, ba, altxor bezala baloratzen dut gaur egun, eh? Nik uste, estingitzear dagoen... Bai, inbesteraino. Bide horretan goaz. Baina, bide horretan goaz. Ba, ikusita pixkat, egoera noak agundan, eta zenba jende gazte urbiltzen nahi dugu sektorea, ez? Claro, eskatzen, da azkan arazo pilakin, ez? Ba, lur falta edo lurra da azkan enpresillok, infrastrukturan, bueno, ba, presillo ahondik ebaita, ez? Ba, kaleko... pertsona bat urbiltzen bada lehengo sektorea, claro, ez baldin badaka baitxona amonak utzitako baserri bat edo lursailen claro, bat. Oso egoki datorki eta esan berri duzuna usuneri galdera egiteko. Usune, zu izarok esan du, maasti zaina zara, eta beste gauza bat ere esan du, negozioan aurrera egiten dutenen kopurua, eta hasi eta porrot egiten dutenena paretsu doaz. Ez dago alde handirik kopuru horretan. Maasti zain baten ikuspegitik, zergatik da hain zaila aurrera egitea. Oraintxe aipatu ditu Ibanek, azpiegiturak, gurasoen gandik espaldima atorkizu oraindik ere zailagoa dela, zure kasuan argi ikusten dira gauza horiek. Bai, bueno... nire kasuan izan da, nire gurasoak maztiak zazken, eta nik sorte handia eukidet, eta azkenian horiek belaunaldi aldaketa bat egon danez, ba, horiek lantzeko aukera eukidet. Maztiak eta gainera mazti aktiboak, ja? Bai. Usta ematen ari zirenak. Bai. Bai, bestela ez dakit nola inberko litzateken egia esan. Adibidez, nik zerotik anasi izan berko izan banitz, erosi berko banimanun terrenua gehi aldatu eta gadibez gaine amatzak aldatuta hirugarren urtean ematitu aurrenengo mordo aliak laugarren urte arte ez dakazu jausteikan. Orduan zuk inbertsio bat egiten duzu azkenian prestamoak hilero ordaindu berdia eta egia da nik adibez gaztenekeko laguntza edukietela eta oso ondo etortzen dela hori baina horrek ere, bueno, baldintza batzu daude eta bueno, burokrazia aldetikan ere papele batzu badago, baina laguntza oso ondo dago. Baina, adibidez, hiru zatitan emate dizue, 5 urtean zea gazte nekazari eta adibidez, diru danez zaizu batea iristen. Orduan, oso ondo da hasieran hasteko, baina esan dizuten bezalareno prestamoak hilero ordaindu berdia. Eta adibidez, eta utxetik hasi behar izan baldima zenu laguntzaren azken zatia laugarren, boskarren urtera baldima datorkizu, zuk esan duzuna, ezin izango zenuken? Ezin izango nun, nire kasuan ez mintza suerti edukidet, produkzioan zauden maztiak ziala, eta orduan, ba, ja lana inez, usta jasotzen junaiz, eta horrekin, ba, prestamoak ordaintzen. Esan, bestela, saia izango litzakele iruditzen zaitz. Iñaki ere gurekin dugu, Iñaki donostiarra da, baina berrobin bizi da, bertan egiten du lan. Urte asko daramatza zuzuk baratzen kontuan lanean, azken hamarrak behintzat barazki bizidunak proiektuarekin, eta erabat ekoizpen ekologikoari emana. Zerk eraman zaitu bide horretan ekologiaren, ustiapen ekologikoaren bidera? Kontzientzia ekologikoak, negozio hobea ikusi duzu, zer ekarpen egiten dio? Zuen bide horrek. Bueno, ni, bueno, Euskaldun berri naiz, bakizue Euskaldun berrik errez erderatu egiten gehala, orduan erderatu behar naiz, bale? Bueno, gracias por esta oportunidad, porque yo tengo que reconocer que ayer estaba moviendo caca de vaca allí, entre el barro, y mañana estaré moviendo caca de vaca allí igualmente entre el barro. Y hoy tengo la oportunidad de estar aquí delante de todos vosotros. Bueno, entonces... Qué pena que no hayas venido con la corbata, con lo bien que te quedaba. Sí, me la he quitado, ya me he quitado la... Es que me he dado cuenta que soy el único que tenía la corbata. De repente digo, pues...
Me he pasado, igual. Pero sucede una cosa, es que, bueno, mi madre no se creía que entonces tengo que pedir a que alguien me grabe un poquito un vídeo que luego me pase por WhatsApp. Porque estamos viendo y te estamos grabando, ¿no? Eso es, vale, es que ricasco. Es que no se lo podía creer, decía, pero hijo mío, pero tú en el cursal vas a hablar delante de gente. Y dice, ¿y quién va a pelar las alubias? Y decía Jesús que tenemos tres bloques. Jesús Calleja decía 8 horas, 8 horas, 8 horas, y en mi caso son 14 y 8. Al final, en cuanto se oscurece, porque ya no da tiempo a hacer más trabajo fuera, pues dentro encendemos una bombilla y ahí estamos, pues, con artesanía pura, intentando, pues, bueno, sacar adelante un negocio, al final, más como filosofía de vida que como negocio. Respondiendo a tu pregunta, toda la vida hemos tenido huerta, toda la vida hemos sido de campo, siempre ha sido como vocacional, pero son 10 años ya que voy a hacer de una forma profesional. Y realmente, como valor de negocio, ser agricultor, ya sea ecológico o sea como se llame, realmente no tiene a día de hoy una salida, si no es como filosofía de vida y una entrega absoluta. Y bueno, quería de alguna forma, bueno, pues por ejemplo, es un ejemplo. Yo creo que somos víctimas de un relevo generacional que todavía no se ha dado, ¿verdad? Hay mucha gente que todavía piensa en pesetas y que 2 euros le parece muy caro un manojo de puerros. Pero cuando tú tienes que subir ahí arriba y romper el hielo de una bañera para meter las manos ahí, para limpiar los puerros, cosa que no paga el dinero, el daño que te hace, el frío que te entra por el tuétano hasta arriba y ese frío, ¿sabes? Y que lo haces por amor. Porque al final la agricultura ecológica, yo siempre lo he dicho, siempre lo ecológico es con cariño. Al final se hacen uno por uno, se hacen las cosas con todo el cariño. Y al final tú vas a la plaza y llevas esos manojos de puerros y dices 2 euros y te dicen, qué caro. Y dices, señora, por el amor de Dios. ¿Entiendes? Entonces, esa es un poco la sensación que nos queda, ¿no? Esa lucha constante contra una conciencia que todavía no ha evolucionado, ¿no? Y, bueno, en el primer sector también se da la circunstancia de que se establecen jóvenes a los cuales se les ayuda y así, y de repente aparecen los medios de comunicación como que 10 o 12 jóvenes se han establecido y como que está asegurado el proyecto y tal, pero luego no dicen que 8 lo han dejado por el camino, que no han podido o que no han sido capaces o que no se les ha dado bien. Y eso está sucediendo porque al final es muy precario de alguna forma cómo se establecen los jóvenes agricultores que por Gaztenec, muchos pues bueno, pues igual tienen un alquiler de 5 años que a los 4 cuando te empiezas un poco a desenvolver en el ambiente y así, pues al 5º lo tienes que dejar o ya se tienen que buscar la vida de una forma bastante precaria y, como digo, como valor de negocio, esto no se gana dinero. No se Amaia, karabelekon ere nekazaritza ekologikoan aritzen zarete, ekologikoa etiketa polit bat izateaz gain, zer da? Ze ekarpen egiten dio horrek ohikoari? Nik uste, gaur egun, danok ekologikoa jutea behartuta gaudela, eta irizaten hori dala ekoizpenan oreka maksimu, ez? Egia zailago dala, gehiago jakin berdezu, erraminta gutxio azketzu, baina bueno, aldi berien, nik uste aldik eta ondoen iten zailatze gala, eta posible dala iti. Ez gara, bizi ez munduko klima ikegoki jenien, eta gero, bueno, denbora askotan nik uste gertatzea dala baita, jakin berdula, ez? Gure autoestima hori eukitzen, gure produktu hori saltzen, ez? Zaskin izu baloratze ezpa ezu, nik uste dena zu baloratze ezpa ezu bestiek ez duela baloratzen. Eta nik ikuste bai aldaketa bat, ez? Jendin kontzientzien, baino, igual aldaketa hori oso poliki aida gertatzen da. Ez zaitu ditzen, lehenengo sektori inundik eta inoa da honik ez babestuta eta ez lagunduta nahiko, ez? Nik uste desagertzen usten aidala. Iruitzen dat, politika osea, adoretsu batzuk egin berdiela, hori aurre atean ebalima, bestela ez da gau, ez da etorkizunik, baina egitea da bizimodua dana, ez da lan bat. Ez duk ez bat bizimodu bat ikusten bez
alpere gaiza, alpere zartuko zara. Mari Jose, zu Lumagorriko zuzendaria zara. Bai. Juan Ramonek esan digu, ba, bueno, abeltzainen kopuruak nabarmen jaitsi direla azkenengo 40 urteotan. Zuen sektorea nola dago? Ze osasun dauka, ze bideragarritasun dauka? Ba, nik ere ados nago, Juan Ramonek esaten donakin. Eta ez kopuru aldeti bakarrik. Pixkat esan dezunekin bat nago, ze gu hasieran hasi ginenen, ba, gure nahia zan eta hoi zan baita ere instituziotatik eta zabaltzen zana. Beti ekoizpena izan bartzan lotua, ba, diversifikazio bezala, ba, zerbait bueno, komplementarioa, ez? Eta bueno, guk apustu egin genduen ba, emakumea, ez? Nekazal emakumeari ba, nola lagundu ba, zerbait aktivitate ba ez, era bat hortik bizitzeko, baina bueno, laguntzeko bezala. Eta ikusten duguna da, orain, nahia, baserritikan, ez dala berdina. Orain ja nahi dana da, proiektu bat hortik bizitzeko, ez diversifikaziorako. Orduan, hor ikusten da, ba, gurasoek, guri ja asko jubilatu zaizkiu, 28 urteragoaz, orduan, ba, hasi ginenok, ba, bueno, ja urte asko dauzkagu, ez? Eta ikusten dugu hori ba, gazteak jarraipena oso gaizki, eta berria sartu nahi duenak, ba, nahi duela hortik bizitzea. Orduan, hori zailtasuna da. Zailtasuna da, zatik ba, ez da inbeste baloratzen. Benetan, ba, mimo horrekin, eta balio guzti hori. Balio guztie, zentzu guztietan. Zer, ni uste eta dozen goela denok, ba, zerritarra, Jesukriston profesionala da, Osea, eske zentzu guztietan, osea, formakuntza, instalakuntzan inbertsio izugarriak, hortako promotore izan bartzea ja jakin barrezu denetik eta psikologikoak ere burua oso ondo jantzita on bartzea, ezta? Ba, lehen hau esan bigarrengo blokean esan dana, ba, negoziatu bar da prezio hori eta serioki. Orduan, benetan nire reflexioa da, baloratzen dugu ba soldata duin bat, ez? Maila hortako baserritar bateri. Ni gustatu orain dela 50 urte ni hasi nintzen el mundu hontan, izatez ba baserritarra naiz eta ordun oso gertutik dena bizitu dut. Bai enpresa bezala sormena eta jarraipena, baina baita ekoizpena. Eta hori ikusten dut, ez ba ez da irabaziak ez diego, alderantziz. Bueno, gaur hemen ordun hoi pixka bat balioan jartzea, denok aiga balioan jartzen da profesionaltasun hori ere balioan jarri behar degula, produktuan eta prezioan ere. Duintasun pixka. Duintasun hori, ikusten dut enpresarioa ez da operarioa, ez denok beste eta entzun die, ba, batzutan bueno, baino 1000 eurokin, 1000 eurokin arrisku hori baserritarrak eman behar du, hainbeste inbertitu da. Zagit, bueno, ez dakit atera den gai hau, baina uste baita reflexioa. Bueno, gaur hemen solasean ari zaretenok, nik uste denok orain arte, baserritarren seme edo alaba zarete, gehienok behintzat, nolabait aurretik zetorren zerbaiti jarraipena ematen ari zarete, baina bada salbuespen bitxiren bat ere, Vanessa, zu kalekumea zara, gainera hiriburukoa, hemengo xea, Grosa auzokoa. Halako batean, ezkondu zinen, ama izan zinen, eta erabaki zen, nik ez dut ume hau hirian hasi nahi, nik baserrian hasi nahi dut, baserritarra izango naiz, eta horrekin aurrera segitzen duzu, 6.000 hoi duzu, Bai, egia esan, bueno, naiz hemengo arraroa, pixkat buelta hori, eman una. Ez da izan, bai, umea izan unen bai izan zela nire asmoa, baina izan zen gauza bat. Aurretik zetorrena. Bai, baina ez oso pentsatuta edo eguneroko azken erabaki hartu genuen baserri hartzeko, baina printzipioz baserri, osea, ez bizitzeko baserri, ez baizik eta kanpo lan egin eta etxe baten bizi edo. Ez genekin nola Baina gero baserri erosteakoan. Bizitoki, ez hortik bizitzeko. Ez genin konstiente zelako, kala, ez genin gero baserri erosi, eta konturatzea zelako dana hori garbitzeko, dana ez genin pertsona bat izan behar da hor, oza, ez genin lan hautzi nun, baserrian egoteko, eta horregatik Euskaber proiektuan martxan jarri genuen, ze ikusten genuen behar bat zeola. Eta azkenen gure gutxinaka, gure nahia zan, area.
area jutea, area bizitzea, osea, gutxinaka izan da, osea, inkonstienteki edo ez dakit nola... Bueno, eta lehen Nel Cañego dok esan digu, bueno, landetxeak eta ustiapenak ez daudela batabestearen kontra, zuek laster biak uztartuko dituzue, izan ere, bai. Bueno, negozio horri eusteko asmoa baduzu, bai. Baina gainera, laster hilabete gutxi barru, ja landetxe bat ere martxan izango duzue. Bai, oin gobretan gaude, eta, ja, bueno, ekainerako la martxan jartzen dugun, eta ez beretu da inbesteko arazoak ez izatea, ez dakit. Hori, pixkate, bi gauzak horre oiok eta antzgaren nekazalturismo bat, nire nahia bai izan zan duela urte pila edo nire urutik pasa zan, baina inbertsio oso handia da eta momentu hartan esan posible izan, eta gero, ja, oiokin martxan hasi nintzanen, baina bueltatu nun ideia eta hori ja... urtek pasata, eta hoin ja ematen dunez egia bihurtuko da. Bueno, zure ikuspuntua oso oso bitxia eta interesgarria da. Hortik, zuretik begiratuta, beraz, merezi izan du, kaletarri izateari utzi eta baserritar bihurtzeak? Bai, bueno, egia esan, ni Donostitik oso gertu bizi naiz. Urnietan? Urnietan bizi naiz, egia esan, ni Axular Lizeon ikasiteko naiz Donostin, ni argi neukan, bai, umeak. Leak. Bai, horien nire handereinoak izan dakoa dia, biak. Ez zuten sinetxiko ez da? Bai, bueno, egun ere ikuste ditut, ikastolan nire umekin, egun ere ikusten geha, baina, bueno, ni argi neukan nire umek, ez dakin nun biziko nintzen, baina Axularra jungo zidala bai edo bai, hori argi nekan. Osa, kegia esangu egunero etortzen gara. Urnietako irakaslerik ez da hemen, ala? Ez dakit, baina ni ez neukan dudarik eta area araman itun, eta esan du, bueno, goizero, 20 minutu dia jetxi, eta gora eta jetxi, baina, bueno, horregatik ni azkenen nago erdiko puntu hortan, osea, baserriko bizitza bai, nire umek ez haute dute, eta ia esan, etortzen dianean ikastolako umek, etortzen dira oiote gira, eta bizitan tala, eta honi nabartzen ditut, desberdintasuna, nire umek normala bezala, edo, eta besteek, ostras, gelitzen dira, eta oio bat, eta oio bat. Hori egia da, minuen ni nire umek egunero Donostin eten dira, egunero, azkenen da mix bat, antzeko bat. Zuen jarduna pixka bat gertuago ezagutu nahirik, zuek, Amaia, ortoterapia ere lantzen duzue, zer da hori? Bueno, ortoterapia izango litzake, ba, baratzan lana itien bidez, horrek emateizkizun osasun aldeti bai fizikoki edo bai mentalki emateizkizun onura erabiltzie ba, pertsona batzuk sendatzeko o hobetzeko. Gure kasuen gaixotasun mentala dituzten pertsonan kolektibo batekin ite duelana eta bueno, nik parte kulturalaz aparte, ekoizpenaz aparte ikustet hor osasun aldetiken ba, naturikin kontaktuek galtziek, ze kaltegarri dan, ba, gaur egungo urbanita izetiek bere ondorio txarra dauzke, eta nik uste naturikin kontaktu galtzik oso kaltegarri dela. Eta nik garbi ikustet, pertsona, bueno, gure taldien, ze hobekuntza suposatzen, ba, naturakin kontaktu nahitea, lan fiziko bat itea, pertsona danok ba, erabilgarriek esentiu nahi dugu, danok gai gauzakiteko, eta hori da pixkete ortoterapia. Gure kasuen, ite dugu, gaixo mentalakin, baina nik uste ortoterapia asko zabalo izen lehikela, gero baita parte badakeu ba, umiekin, eta zide bisitak, eta nik uste dugu gero eta garrantzitsua dela, ze, ja ez dugu referente bat baserrien, ja ez da zure atien baserrera etzajuten aman baserrera, zein jo ez da baserrien bizi. Orduan jendiek ez daki gauzan nondik etortzien, jendiek ez daki desberdintzen landare, letxuga landare bat, piper landare batetik, eta nahi horrek benetan asko preokupatzen hau. Osa, hain urruti hoti landa mundua eta baserri mundua. Eta gero baita irutizatz gaur egun morala iriko jendiek jartzi gula morala, ez? Bueno, ni baserrien ez naiz bizi naiz etxe normal, pixo normal baten, baina egun guztie bat atzan egoten ez. Ni bak izerdan baserretik bizitzia. Eta urrun, otala bordu, enberko genuen, bueno, nahiko lan ite duia, baina behin dikene bizimoru lotu gugu da, ez? Baserri, baserri, jomaldi mazada. Zare, mantendu berra da, beti. Baina, nisan berra dakat,
nire kasuan adibidez ikusten nire burua lengo, osea nire umekin lengo edo kalean lan egitea, osea nei moldatzen naiz azkenen edo nire ustiapena edo nire modua no, orduak badakat. Claro, flexibilidade hori da kezu bai. Kalien ematen dizuna. Ni horri horratiken. Da, nola esaten da, familia konziliatzeko era bakarra. Bai. Osea edo modua edo bueno, zuen filosofiaz eta hitz egiten ari zarete eta zuek entzunda argi dago benetan bihotzez egiten duzuen zerbait dela, barru-barrutik ateratzen zaizuena, profesionaltasuna, zaletasuna, gauza asko uztartzen dira, baina bizi nahia eta bizi beharra ere bai. Nel, zuk orain dela aste gutxi hitzaldi bat eman zenuen Zaldibian, eta han aipatu zenuen zuk diru etekinari ematen diozun balioaz harago, sekulako garrantzia ematen diozula, bizimodu lasai horri, mendian, naturarekin harreman betean, baina jakina, bizi ere egin behar da. Zuk ez daukazu familia bat, ez dauzkazu ez da gizen ba seme alaba, kasik zeu zara eta emazte gaia, edo neskalaguna, edo dena delakoa. Familia bat aurrera ateratzeko ez du ematen, hauntzain baten lanak? Sí, sí, claro que da. Sí da. Yo no tengo hijos por bueno, porque por casualidades, pero no, pero sí que da, claro que da, hombre. Yo quería decirte es que si subrayas tanto que yo no doy tanta importancia al dinero, yo para mí es importantísimo estar en pleno contacto con la naturaleza y esta vida tan pero se puede mantener una familia si quieres, sí, si claro, quieres sí. Dedicarte a mira, hablando de números, que suena mal, pero bueno, vamos a hablar de números, coño. Perfecto. Y al final, esto es un negocio. El queso, yo la suerte que tengo, que el queso que nosotros hacemos se vende bien. Yo vendo el queso a 32 euros el kilo. Joder, hostia. Haciendo unos 1.000 kilos al año, te da para vivir una familia perfectamente. Y para hacer 1.000 kilos al año, yo siempre tuve muy claro una cosa. Yo empecé, yo no cobro subvenciones de nada y no las quiero. Por pedir no pido ni los daños de fauna. A mí todos los años el lobo me mata media docena de cabras, ovejas y eso. Y yo llamo al guardia hace el papelín, pero yo renuncio a la indemnización. Una cuestión mía de principios, llamarme tonto, lo seré, pero una cuestión mía. Yo respeto que la gente reciba ayudas y tienen derecho a percibirlas, me parece bien, pero yo no las quiero. Y yo empecé con muy poquitos animales. Para llegar a hacer esos 1.000 kilos, en el sistema nuestro de manejo, con 50 cabras en ordeño, 50 ovejas y 4 o 5 vacas, llegas a 1.000 kilos. Y eso lo puede manejar una persona sola, perfectamente, sin ser esclavo del ganado. Entonces, en mi ganadería, con un trabajo relativamente moderado, sin llegar a ser esclavo y cargarte de un potosil de animales, tengo la suerte de que el queso se vende muy bien, a muy buen precio, y te da de sobra para vivir. O sea, que tú no dedicas 14 horas diarias como Iñaki, por ejemplo. No, sí, sí las dedico, sí, sí. Sí. Yo, y más. Pero no te sientes esclavo. Pero no me siento esclavo. Bueno. A ver si me entiendes. Dedico 14 horas al día, pero luego hay un día que por lo que sea... Puedes venir a Donostia. Eso es, eso es. O hay un día que por lo que sea salgo por ahí de cena con los amigos y llego para casa regular... ¿No tienes control de alcoholemia? Y en monte no hay control de alcoholemia. Y en vez de levantarme a las 6, pues me levanto a las 9. Ya sé que voy a acabar 3 horas más tarde. Pero, ¿entiendes? Sin embargo, en una fábrica pues tienes a un latiguero detrás que te está diciendo tienes que estar aquí 10 horas... Con la vara. Eso es. Y tienes que producir tantos tornillos porque si no, no cobras. Te entiendo. Iñaki, lenguan zurekin hitz egin nuenean... nahiko etxita sumatu zintudan. Urte asko dara matzagu, oso gogorra da, ordu asko sartu beharra daukagu,
exigentzia maila ikaragarria dauka, lehen aipatu diguzu, eskuak hotzak hormatuta eta ez zurrektaraino hotza sartu eta gero gainera porruengatik 2 euro eskatzen dituzulako kexatu egiten zaizkizula. Etxita ikusi zintudan, baina hor segitzen duzu. Bueno, eskerrik asko. Gracias por ofrecerme esta oportunidad de comentar esto en concreto. Yo lo que veo, y es una apreciación personal, es solo mi opinión, es que de alguna forma el primer sector está abandonado. Y todos damos mucho valor al primer sector, todos hablamos de materia prima, todos hablamos de... y de alguna forma tú bajas de Burgos hacia abajo, de alguna forma las ferias de los pueblos pues, se han convertido ya en bueno, pues, sábanas, bragas, cosas así. Y aquí mantenemos ese tesoro que tenemos, las ferias de los pueblos, donde los caseros todavía bajamos con nuestro trabajo y hacemos... Y quieras que no, quiero decir con esto que es muy difícil de mantener al final tantos impuestos y tanta... Tanto, bueno, que supongo que es lo que tiene, como tiene que ser, ¿vale? Yo supongo. Lo que pasa que en la relación, al final, es muy complicado si no eres muy forofo o de alguna forma vives porque el modo de vida te aporta más que económicamente lo que, los beneficios que te puede reportar. Sí, es como valor de negocio, pero no quiero parecer que de alguna forma yo solo soy interesado por dinero, sino que de alguna forma al final, año tras año, los elementos vienen deteriorándose. Al final tienes que llevar un plan de amortización y así, pero al final el tractor, cada vez que se estropea son 1.500, de ahí para arriba. Y vendiendo lechugas a 0,80 o a 1 euro, amortizar 1.500 euros de avería de tractor y cuando arreglas una cosa se rompe otra. Y yo vengo hoy aquí de alguna forma de que esta semana... con el viento que ha hecho, claro, y tenías que haber tenido seguro, y joder, pero 1.200 al año. Pero es que no solo 1.200 al año, es que es tanta sangría. Entonces, por Huesco bueno, dirá. Vale, entonces yo vengo un poco, bueno, disculparme, ¿vale? Pero vengo un poco quemado, ¿vale? Vengo quemado. Y a decir un poco, pues la verdad, y gracias por ofrecerme esta oportunidad. Y realmente, al final, yo pienso que el primer sector está no sé cómo decirlo, motivado. Desprotegido. Y la feria de Ordizia, por ejemplo, hace un par de años ha hecho, o hace unos años ha hecho 500 años, de alguna forma. 500 años se ha venido... ¿Te la imaginas dentro de 500 años? Pero es que no, es que ni 50. No, No, porque los jubilados se jubilan y a los jóvenes ya nos piden tantas, tal, el regepa, tanto, de alguna forma, al final, tantas... ¿Vale? Tantas, no sé cómo decirlo. Exigencias, tantos. Sí, eso es. Entonces, al final, es que no compensa. Es que por muy militante que puedas ser y por mucha filosofía de vida y por muy a gusto que quieras tal, y por todo tal, pero es que, claro, las facturas hay que pagarlas. Y 1.500 de tractor... Uxune, zuk bi aizpa badituzu, zer esan ziz, haiek ez zuten hau hartu, esate baterako, gurasoek zer esan zizuten esan zenienean, haizue ba, zuen mastietan neukasi nahi dut lanean? Bueno, egia esan, nik bere garaian turismo ikasketak intun, eta kanpoan entzan lanean, da bueno, beti indeu etxian lana eta kanpoan ere bai. Eta zure galdera erantzunez, bueno, beti esan ziguten bizimodua oso zaila berregu azkenean abeltzainak izan gea, bere garaian, neurosagoita marrurtian esne behitati bizi izan du dia, eta mastiakin, eta goia nola esniakin ezin zan bizimodua aurreatea, baina masti eta zentratu zian. Eta beti izaten zigutenik, zuek ikasi, porque bizimodua besta egokia, ordu asko, azkenean oso lotua da. Eta go, jubilatzeko garaia iritsi izanean, azkenean, guk txikitatik indeu beti lana etxian, eta beti ikasi deu zertzan, o bai animaliaken behiakin edo bai matzakin ere bai. Eta gordun, bai irutuzean, ordun txenula apustu egiteko garaia, beti inizan deu, leheno komentatu usten bezala etxian eta kanpoan, eta apustu egitea erabakin nun. Eta, bueno, nik alde bat erikusten dut, pixkat bildurra etorri zitzaioela, aurrera behira... posible izango te du honek ontatikan bizitzen jarraitu. Azkenean burokrazialetikan horren da zailagoa da, gastuak ere horren da gehiago daude, eta saltzen desunan nire kasuan matza dela, presioa ez da aldatzen, beti presio berdinean zuaz.
Orduan, baina bueno, nik erabakin una postu egitea eta... Eta damurik ez duzu. Oaingoz ez da damurik. Asko balio du horrek. Juan Ramon, zuri bukatzeko, mezu positibo bat eskatuko dizu zure ikuspegiarekin. Iban, hemen beharrezkoa galditugu eredu askotarikoak. Ez tradizionala bakarrik, zuek ekologikora bideratuta zaudete. Denentzat dago lekua, denak behar dira? Nik uste gaur egun denak behar diela, baina bueno, helburua bai izango zala danak ekologiko hitzare oso bogan dago, ez guztion nagota, baina izan egite ekologiko hitza. Bueno, ba, nekazaritza garbi bat aurre ateatzeko, ba, bueno, helburu horrekin behintzat lan egin, ez? Ni bai, komentatu gonu, bueno, horratea da Holandan kasua, ez? Holanda, klaro, behitu ze klimadakan, undauden, zegoian, ez? Ze orografia daukan? Hogeita mar bat urte damazkigu, ez? Aurretik bai teknologia aldetik, laguntzen aldetik, nik bai ikusten detela gure lehen sektorea bintzan nekazaritza mailan oso prekario, ez? Amaiekin komentatzen duen hori indela ordu erditxo bat, amai erakusten izan, ba, bueno, ba, karabele montatzen nahi gehan, ba, bueno, azka, berezi batzu, fergadero batzu, bigarrengo eskukok, behitxu iban, ja, lokatza beste bizango, montatu duen fergadera txiki bat, aluminiozkoa, ez dakit, gabiltza, goendik oso xume, ez? Orduan, ez dakit. Hango makinaria hemen, kasu askotan, bideragarri ere ez. Ez. Ikusita, eskizatezu. Ez esaten zentzu hortan, ema makinaria aldetik, baina bai inbertzio aldetik edo teknologia aldetik, ez? Ez makinaria gigantoi, porque, claro, gure orografia ez da berdina. Baina bai ikusten detela gure burua, bizka dola, prekari jo xamar, ez? Eta, bueno, prekari jo xamar igual ez gaudeno, ba, bueno, karo, dana inber izan dugu, utzetik, ez? Eta, bueno, ordu mordua sartuta, hipoteka honditan sartuta, eta bizka... Baina zu ere, mezu positibo bat transmititzeko moduan zaude. Ez zu bentsa, oza, honik nire gure ikusten dut oso guztua, oza, nik ez nuke aldatuko nire bizitza esergatik gana, ez, disfrutitzen dut. Hori positiboa da, hori mezu positiboa. Bai, nire buruarekiko bai, ez, nire buruarekiko bai oso guztua nao. Baina baloratzen, baloratuko bagen du, ma, bueno, ez da gizuen aldetik, ez, kar, esaten ez, ba, bueno, herritarro baloratzen dugu, ba, nik animatuko... Zintzuzten, ma, bueno, azte bete gurekin pasatzea, ez, ez egun bat. Azte lehenetik igandea, ez, dekusteko, ba, bueno, gure martxan nola dikuan, ez. Izotza egiten duenean porruak ateratzen, eta... Bueno, ez da izotza bakarrik, ez, da ordua, ze ordutan, zabiltzan, orgabetan, aizeatea du, ez, ba, bueno, zure lehiotan somatzen ez aize hori, nola gongoian egutegi, puzkatuko tedian, urrengo goizen sortzitan, nola biletzen desundana... Bueno, apopiloak behar ditu azte beterako. Inor animatzen maldima da. Mari Jose, zuen sektoretik ere? Bai, mezu positiboa beti dago. Ze aizkenen egia da produktua kalitatezkoa, hemen kalitatezko produktu asko daukagu, eta hori ja nahiko positiboa da. Ez da, ba, estatu mailan ez dago hemen dagon laguntzak eta bueno, erakundeak asko lagundu dute, ba, gu horregotekoz. Eta nik usten dut, hoi jarraitu behar degula, ez? Nelek esan duna, ba, zortea daukagula, eta bai, nik ere hola ikusten dut, ikusita beste leku batzutan. Eta ez dugu etxi behar, hemen pixkat negatibo bezala edo ezkor, baina ez dugu etxi behar, eta gure historia kontatu behar dugu, Iban, baina kontatu behar dugu, eta irikita, guk behintzat esperientzia oso na daukagu, ba, juten dienen baserri eta tailerrak egin, aurrakin, eta erakusten jozu, emate jozu, ba, garai baten bezala, ez da, harto irinekin, oi asko emateko janaria, horrea egin eta eman, eta ikusi eta jolastu baita ere, eta bueno, nik uste toi jarraitu behar dugula lan hori egiten, eta zabaltzen, eta merezi dula. Azken hitza. Bueno, nik postu inaiz, nelek esan duen gaztaren prezioa. Hemen, horreita amabi euro aipatu duenean, hemen izan da alako marmar bat, eh? Baina horrez zera adierazten du errentagarritasun bat. Izoi el que más barato lo vende. Eres el que más barato lo vende. Joli. Pues me alegro, me alegro y mucho. Por los 40. Me alegro y mucho. Horrek esan nahi du, errentagarritasun bat lortzen duela. Eta inakik esaten duna, nik uste beharrezkoa dela errentagarritasuna. Berriro bueltatuko naiz, ba, urte asko egin ditut. Eta nik nire ibilbidean ikusi detzen bai gauzatan, exito bat eduki dugula. Eta jarraitu egin behar dugu horrekin. Gipuzkoan gaudelako, eta diputazioak izan da nahiko gauzatan, nahiko pioneroa. Zu baldakizu aurreneko ganadu lehiaketak hemen sortu zila, 1850 urte hortan, eta zezenaren paradak ere berdin. Baina ez hori bakarrik, gu pioneroak izan geha,
horrekin, baita ere nekazal eskolak, garrantzitsua die, Fraser hortxe dago, Espainiko lehendabizikoa, liburu genealogikoak, Gipuzkoan sortu zen, Pirenaik Arrazako larun batean bereiekin, Pirenaiko zaleak, hortxe, Arratsaldeon, ze bereiekin elkartuko naiz larun batean, eta Espainiko liburu lehendabiziko liburu genealogikoa, hemen sortu zen 1905ean. Pirenaika Arrazakoa, bertako arraza. Baina historia bakarrik ez, etorkizuna ere badaukagu. Etorkizuna, bai. Ordu nahi esan, zenbait gauzatan pionera izan da. Eta exitoa zergatik, legunen komentatzen izuna, jesteko garaian baserritarrak ibiltzen zuten hiruhankako aulkia. Zergatik, ba, jesteko garaian, ze, nahiko zorua, nahiko traketxa izaten zuten, gari bateko ikuluak, gorko unekoak dana lixo-lixo, eta hiruhankako aulkia ez to errenik aukitzen. Eta horren beti esaten dut, importanta dela, alderdi batetik administrazioa bultzatzeko eta eskatzeko zenbait gauza. Ekoizleak, abeltzainak, nik nire alderditik, o hemen daudena, nekazari, lehenengo sektoreko produktua. Teknikariak ere bai, hortxe gode beteinariok eta zenbait elkarte eta teknikariak orduan. Denon artean, lortu behar dugu, adostu, zenbait gauza esperientzi bat daukau, beste gauza batzukin oso ondo jundala, eta orduan, denon artean lortu behar dugu, lehenengo sektorea bultzatzea. Zelen esan dena, oan dio ez daude makinek, sortzen dutena elikagaiak. Eta importantea oso garrantzitsua da, errentagarritasun bat, edozein ekosle, ekoizpen mota, denok daukagu lekua, ze bestela beruntz guatz, orduan denok daukagu leguan, baina hirureun artean bultzatu, eta noski aurrera eman gure lehenengo, baita dugun lehenengo sektorea. Oso polita, hiruhankako. Eskerrik asko denoi.